Maide Rundari, esa insignia recordatorio de un día especial. Patricia Elorza, bigarrena. Eta Eli Pinedorentzat ere bai. Txalo bero bat beraientzat. Gaur hemen, Londresen nirekin batera, hainbat sufrimentu eta postasun bizi izan zituzten Patrizia eta Elirekin, ore hau partekatzeak asko hunkitzen hau. Postasuna esan dut. Eta hirurek badakigu zuek ere antzeko zeozer bizi izan zenutela.